hasiko naiz. Perpendikularra. Ondo ziluru bai. Hemen perpendikularra. Entonces danetan inguia. Tako berrotagoz bada. Erdikaria, latamarrean. Erdikaria, berrotagoz. Hau da bakarrik, honen paralelo atateko. Batetik. Batetik 80 milimetrota dago, oiru. Batetik emezortzira, 80. Hau, o, bin zirkunferentzia badau, 80. Da berroikoa. Oinen bihu, hauxe. Ipitzailea. Eta dako 80 milimetro. 80 milimetron zentrua duko hau. Hemen nun baitetik, onaino 80. Orduan, hemendik bestaldea be 80 ikudio, horren hori kalkuleko. Eta zentru ina hemen. Kasolea zela 40 dakon, 40 beha da zirkunferentzia. Orduan, hauxe beha da bat, eta bestaldetik egin du, honi 40 egin du onaino. Zentrutik pasalta betik. Bai, 80. Orduan, hauxe kalkulako. Eskina batetik. Hemen. Hemendik aruntza. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Onaino. Gaur arku bat ingu, honekin juntakoa nun baien, da horrengoa honen zentrua.
hemengoa zentrua. Eta osango da, bat, bi, hiru, hola. Eta hori da, hemengo ukitzelen zentrua, hori ukitze puntua topa hori, beti dira zentroak elkartuta. Hemendik, bira pasau, eta hemen hengoa ukitze puntu bat. T ja hasieratik zela dolako, honi dituko T bat. Eta T bihengoa, zentru hau irukin elkartuta. T, bi. Hori elkartu inakeo. Ondoin baldimu, kontua bitxat hau, T bat, T bikin, hemen zentru ina. Hemendik eta baina hemen juntetzen da bat zirkunferentzianak egin zirkunferentziaen bihu dakola 15. Zirkunferentzia txiki bat, 15. Hemen hartu duten neurri hau honi kendu emitxat. Kentzeko, izin duna da, jain jakoten marra honetik, kanpotik barrualdea 15 kendu. Honek 15 dako. Noin ikin dut beste zirkunferentzia txikinegua, kenketi esan duzala. O, bi haundixei, 15 kenduta, gaketan dena da, hau. Eta hori zirkunferentzia hau eta puntu honen arteko ukitzeile. Hortako enbiot O bat eta O biren arteko erdibitzeile topa hau. Nik bioten lehorri sartzen dut, hola. Eta O baten iguala. Mozkatu naiz. Hau, elkarketan dut honekin. Hau da, O bat, O biren zentrua. Horrekin dut, zirkunferentzia bat. Topaiteko berez topo bihurtena da, hau, puntu hau. Hauxe. Zirkunferentzia nahi ingo, baina ez da biharrik. Hau, honekin juntatzen mot, hau esango zen, zirkunferentzia txiki hau eta honen arteko ukitze puntua. Eta hain bitena honen perpendikularrak. Honi perpendikularrak. Ukitze puntu izan zen honek. T bat, T bi bako, orduan T hiru, T lau. Berez ulo lortu izanak. Gaketa txaku hau, hori ina dau, hemendik onaino bai gero repasauku. Hemen falta da, hau, eta puntuenen arteko ukitzeilea, hemendik fango dan zirkunferentzia zati. Hori kalkuleieko egiten dana da. O bat zirkunferentziaren neurrixe hartu, 15 pasakin hartzen dut. Hemen horren berdina dan zirkunferentzia bat hartzen dut. Eta hemen joten dan puntua lotzen dut O batekin. Eta horren erdibitzailea zuen dut.
horretxakein, diseño pikin marixau, hemen iguala. Beste izan da. Marketan daut. Hau, hasieran inoten perpendikular honekin ikuketan aldeko normanoa zentrua, eta izango dago, bost. Taukitze puntu egongo dira, bat egongo da. Bi zentru nahi elkartuta, o bat, o bost elkartuta, jarraitu egin dut. Txungo inot, hemen, eta hor. Hau izango da, T, lau, bost. Eta beste T da hau, ondoin baldin mot, oda noin. Elkartu biako txaten, o bosten zentru ina, o bostetik T bostera, Fatetxarra pasaikia, zati txekitxuak. Hau da, o bateko zirkunferentzia. Upa! Ondo iten, kaka, mugui. Hemen oiruren zatitxo hau. Eskuz ezin, Eta hemen obiren beste zatia faltan. Eta ja faltatxa eta nengo zuzena. Aurra pasau, hemendik,